Datorren urteko maiatzaren 26an izango dira udal hauteskundeak eta berriro ere alderdiaren izenean gaur egun alkate den Olatz Peon Ormazabal izango da gure alkate gaia. Gaur egun alkate eta etorkizunari begira ere gure apostua bere eskutik egin nahi dugu. Bere eskutik eta osatuko dugun taldearen eskutik. Eskerrak eman nahi dizkiogu alderdiaren izenean baiezkoa eman diolako guk luzatutako desafioari eta herrigintzaren amaierari gabeko lan hoietan garbi dago herritarren alde lan egiteko, herriaren alde lan egiteko, herri bat maitatzen dala esateko aldez aurretik inbiar da ezagutu herria. Eta inbiar dia herritarrak errespetatu. Bi zutabe horiek gure udal jarduerarako eta politika jarduerarako gidaliburuan dauden nolabaiteko erreferentziak dira, herri bat maitatzeko lehenengo ezagutu eta herritarrak errespetatu. Baina hori ere ez da nahikoa. Arazoei aurre egin behar zaie, arazoak konpondu egin behar dira, eta gure desafioa momentu honetan berritzearen aldeko desafioa da, hau da ez gaude dagoena kudeatzeko soilik, baizikan geroa ere aurrikusi egin behar da, geroa lantzeko eta etorkizuna irabazteko aurrikusi egin behar da zer datorren, zer komeni zaion Tolosari, eskualdeari, gure lurraldeari eta gure nazioari. Eta guzti hori uztartzen duen personarik egokiena gaur egun Tolosan alkate dugun Olatz da. Azkenean, beak izan du udalean jarduera, esperientzia badauka, eskarmentuz blai, baina idea berriak ere bai. Niretzako oso importantea da gaur Joseba Egibar nire aldamenean egotea, beak beste gauza askoren artean ordezkatzen duelako momentu honetan, bai Tolosako Uriburu Batzarrak eta bai eta ere Tolosako alderdikide guztiak eskaini diaten babesa eta konfiantza. Egia esan, oraingo honetan, hausnarketa sakon baten ondoren, erabaki dut berriz ere konpromiso honetan jartzea, herri ordezkaritza lan honetan aritzea, personalki ere baduelako eragin bat, ez? Eta ez dalako askotan erreza izaten erabaki hauek hartzea. Baina erronkari heltzen diot ilusioa handiarekin, orain dela 3 urteko ilusio berarekin, esperientzia gehiagorekin ere esango nuke, eta baita ere, orduan herri ordezkaritzari nion errespetu are eta handiagoarekin. Nola egin nahi dugun lana? Nik uste dut 3 urte hauetan erakutsi degula gure egiteko modua zein dan, ez? Gertutasunez, gardentasunez eta hurbiltasunez, eta errespetatzen erabat herriaren izaera eta aniztasuna.